Erabakitzeko eskubidea gauzatzeko, aukera berriak sor daitezke. Eta zalantzarik gabe, herritarron ekarpena ezinbestekoa izango da, aukera horiek posible egiteko. 2018ko plangintzarekin, gure esku dagok ateak ireki nahi dizkio, erabakitzeko eskubidea posible egingo duen ziklo berriari. Gure esku dagoen guztia egiteragoaz. Argi dugu ez dagola, herrigisa erabakitzerik, adosteko jarrera eta kultura ahalduntzailerik gabe. Ezinbesteko oinarri hori sendotu nahi dugu datozen hilabeteetan. Gure etorkizun politikoaren eztabaidan, gizartearen parte hartzea bideratzeko tresna eraginkorrak sortuko genituela esan genuen, eta herritarron ituna martxan jartzeragoaz. 2018an, erabakitzeko eskubidea edukiz beteko dugu. Dinamika herritar eta parte hartzaileen bidez. Ekaina bitartean, Euskal Herritarrok, zergatik eta zertarako erabaki nahi dugun jasoko dugu herritarron itunean. Arloz arlo eta herriz herri. Eta 2018ko ekainaren 10ean, egingo dugun mobilizazio nagusia izango da, erabakitzeko arrazoiak erakusteko eta partekatzeko eguna. Ekainetik aurrera, Euskal Herriko eragilek, bat egingo duten herri ituna sustatuko du gure esku dagok. Euskal Herriko eragileen artean, herri gisa erabakitzeko behar diren konplizitateak eta adostasunak jostea izango da helburu, erabakitzeko eskubidearen aldeko herri itunak. Guztiok bat eginda soilik lortuko baitugu aurrera pausu sendoak eta eraginkorrak ematea. Herri galdeketen ildoak ere jarraipena izango du tokian tokiko herritar aldunduen eskutik. Jada lortu dugu galdeketak 180 herrietan egitea. 780.000 biztanle bizi diren eremuan, borondateak ehunduz, adostasunetan sakonduz eta herritarrak aldunduz. Eredu hori Euskal Herri osora zabaldu nahi dugu. Orain arte lortu den adostasun sozial eta zabalean sakonduz. Alegin berezi egingo dugu galdeketen olatua hiriburuetara irits dadin. Donostian dagoeneko abian da prozesua. Hori bai, tokian tokiko testingurua eta erritmoak errespetatuko ditugu. Horregatik, Euskal Autonomia Erkidegoan, herri galdeketen lanildoari 2018an, eman nahi diogu amaiera. Nafarroan eta Iparraldean aldiz 2019an. Gaur, dei egin nahi diogu galdeketak antolatu ez duten herriei pausoa eman dezaten. Lau urteotan, milaka euskal herritarrok, erabakitzeko borondatea, konpromisoa eta determinazioa adierazi dugu. Jabetu gara erabakitzeko aukerak sortu eta aldarrikatzeaz gain, erabakitzeko prest egon behar garela. Gai izan behar garela eta bide hori babestu eta sustatuko dugun gizarte zibil sendo eta zabala behar duela herri honek. Gure esku dago indartsua behar dugu. Dinamika herritar sendo eta autonomoa. Horregatik, bazkideen figura indartu nahi dugu batetik eta tripontzia urteberriko saria kaleratu dugu bestetik. Bi iturri horien emaria ezinbestekoa izango da erronka berriei heltzeko. Herri galdeketak eta herritarron itunak 2018ari begira erabiliko ditugun tresnak dira tontorrearen bidean. Sortu gintuen erronkari helduko diogu. Gure esku dagoen guztia egiteragoaz etorkizuna erabakitzeko. Eta etorkizuna zu ere bazara. Deno gara, har dezagun bidea.